Eta batzuk, liburu batzuk... Hemen, ekarri ditut, zue irakusteko. Eta beste batzuk... Asmatu! Bai, hemen dauzkat gordeta, batzuk asmatu egiten ditut eta beste batzuk gogoratu. Nik lagunak ditut kontalariak, idazliak, marraskilariak... Gauza asko ikasiko ditugu eta umitan guen nahi duguna izango gara, baina hortarako adi-adi egon behar dugu. Ni begirako zargi dazkatik. Oso, arte. Baina zuek hor? Gaur behar dizue euria egiten duela? Ba, zuek adi-adi bazaudete, euriari adi-adi bazaudete, haundiak zaretenean horrelako olerki bat asmatuko duzue. Josean Ormazabalek asmatu zuen olerki hau, liburu batean dago, eta nire, hemen daukat. Nire hotxean mugitu. Horik ikusiko dugu, txoine? Leitu, entzun, entzun da ikusi, eh? Baina horik edo egingo dugu, hortzenak ero egingo dugu. Horrein egingo dugu, euriarena, entzun behin, eh? Dago nirekin egingo duzu, bai? Entzun, eh? Euria. Lehenko entzun, ikusi, kiro ingo dugu deno. Ez, busti, euri, pareta zulotik atera dira luxe, antena bi, zeruak, nebar, barraskiloak, Egin dut dugu dena? Egin dut dugu? Oso, musikak etxin dugu, musikak. Euria. Euria. Batera, Ese. Busti. Busti. Euri. Pareta zulotik atera dira luxe, antena bi. Zerua, negar, barraskiloak, barraskiloak.